Kaixo, ongi etorria, funtzio esponentzialak aztertuko ditugu. Motontakoa dira, f(isa) eta gero ben zenbaki bat ber aldagaia. Orduan, izan daiteke adibidez hau. 5 ber isa. Baina, bi ohar esan badezkizut, batetik ak ezin duela izan bat, ze 5 izan darean jarriko bagenu bat ber isa, beti atako litzatekelako bat. Horran, izango litzateke funtzio konstantea, ez da? Emaitza beti bat ematen duelako. Eta bestetik, izan behar du 0 baina handiagoa. Orduan, jartzen badu hemen minus, adibidez, -2 ber isa, funtzio honetan, isaren ordez jartzen badugu adibidez erdi bat, ze gertatzen da? Bau, bihurtzen baina dugu erroketan ez dela, ez duela soluziorik. Beraz, funtzio esponentzialetan ez dugun behar ez bat, eta ez zenbaki negatibo bat. Eta berretzailean isarekin batera baldin badago zenbaki oso bat, hamartar bat, edo zatiki bat, hori zer da? Funtzio esponentzial bat? Bai. Hortarako pasatuko dugu hau funtzio esponentzial ontara. Zenbaki bat? Ber isa. Hori nola egiten da? Gogoratu zaitez, gu baldin badugu adibidez 2 ber 5, eta kanpoan ber 2, nola egiten gendu? Bidertu, ez da? 5 bider 2. Eta atatzen zeura bat. Baiko dugu aterantziz. Hau baldin badago, banatu dezakegu, horrean egin dezakegu horrela, jarrezakegu 3 ber 2 ber isa. Hemen egin dezakegu 6 ber 0,8 ber isa, eta hemen laurden bat ber 12 bat, eta guzti hori ber isa. Eta kalkulagailuarekin atako ditugu berehala. Lehenengo entzatez da behar 3 ber 2 bederatzi, horren da bederatzi isa. Itxurontakoa da. Hau entzako bai, kalkulagailu erabiliko dut, 4,19 ber isa, eta hemen 0,89 ber isa. Ohar hauek ondo ulertuta, orain bai hasi gaitezkela, 3 funtzio hauek marrazten. Lehenengo funtzioa, I berdin 2 ber isa. Ze izango da, gorakorra ala berakorra, nola bat baina handiagoa den, ez, bidan, horrek esan edo, gorakorra izango dela. Goruz, ezta? Eta, daude beste 2 puntu horietatik pasatzen direla, bai edo bai beti. Orduan, marraztuko ditugu. Isak 0 balio duenean, zenbat balio du ik? Bat, ezta? 0 bat beti pasatzen da. Eta bigarren puntua nagusia da, isak bat balio duenean, 2 ber bat da 2. Ezta? Hauek ere beteko ditugu orduan, ezta? Adibidez, 0 denean, bat. 0 denean, bat. Orduan, 0 denean beti da bat. Eta bat denean, 4 ber bat, 4, zenbaki bera. Eta hemen erdi bat. Horren, hemen ikusten da, handitzen dela, hemen handitzen da, hemen txikitzen. Zergatik da hori? Zer da, 2 ber isa, bat baina handiagoa, 4 ber isa, eta hemen da 0,5. Hau da, erdia ber isa, hau, eko da, txikitzen, beherakorra izango da. Orduan, hau da, beherakorra eta bi hauek gorakorra. Orduan, osatuko dugu. 2 kentze bada, 2 ber 2, 4. 2 ber 2, 8. Lego positiboak ingo ditut. 4 ber 2, 16, 4 ber 2, 74, eta hemen, ber 2, laurden bat, eta ber 2, 8 bat. Horren, negatiboak egingo ditugu, gogoratu zaitez, zer egiten den. 2 ber, eta hemen bai badut, minus bat, buelta, irauliten da, eta jartzen da erdi bat. Horren, hau da erdi bat, eta hau laurden bat. Hemen ze izango da, laurden bat, eta 16 bat. Eta hemen, erdi bat, ber minus bat, buelta ematen baiogu, 2 atatzen da. Eta horri buelta ematen bazaio, 4. Horren, bai jardezakegula grafikoan hemen ditugun puntu guztia hauek. 0 bat denak hemendik pasatzen dira,
taula hontako puntuak jarri ditut grafikoan, horrak lotzea izango litzateke orain. Lotuko dugu. Hori izango litzateke bi ber isa. Hau jango da, gero eta gertuago, orduan hemen zer dugu asintota bat. Eta zer da asintota hori I berdin 0. Orduan, asintota horizontal bat dugu. Ez da inoiz iritsiko 0-ra. Hau da lehenengoa, bigarrena beltzarekin egingo dut, eta puntuak hauek dira. Hemen didoa, baita ere pasatzen da puntu berdinetik, eta aldapa askoz malda handiagoarekin. Zer diferentzi dago, bi edo lau izan. Beko zenbaki hau, zenbat eta handiagoa izan, ardatzetatik orduan eta gertuago egongo da. Kusi hemen, gertuago dago. Eta hemen ere bai, berago dago. Hau da, isa ardatzetik gertuago dago, eta I ardatzetik ere gertuago dago. Orduan, zenbat eta zenbaki hau txikiagoa izan, horrak urrutia egongo da zabalago. Malda, edo aldapa txikiagoarekin. Eta hau irudikatzerakoan, ostarako urdina aukeratu dut, izango litzateke horrela, ezta? Horrela doa, bete pasatzen aldeko berdinetik, ikusten den bezala gorriaren simetrikoari zaigu ateratzen. Jarraituko bagenu, izango litzateke 3-8 eta -2-16. Orduan, lotuta, atako litzateke horrelako zerbait, ezta? Simetrikoak dira. Orduan, hau eta hau simetrikoak dira, esan dugu bere asintota horizontala 0 izango litzatekela, eta falta zaigu jartzeko eremua eta ibiltartea. Eremua zein da? Zenbaki errealez, multzo osoa, ezta? Eta ibiltartea 0-tik gora. Beraz, 0 ez da sartzen, horra jarriko genuke horrela. 0-tik plus infinitora.